soy yo, Kaixo, Zemur, ondo, zure bai? ono, Vale. yo gaizun, zegoan dakat, zuemene urteko benetan. Ondo, nire bai guztua hemen zukin odegi. Yo, zuzukilgo azalkeu, pilotaria, zinakidala, bimbiaita, amarseiko, azagoaren, bostran, okrez banago, zenu, debuta, tolosako, beurtiba, nolako gogatzen duzu egun hori. Bueno, oso egun politia azkenen pelotari guztiri gaztetan hastean ilusio ekigu deutatzek, eta nik uste oso egun politia izan zela. Debuta eta oso rekuerdo nazkatzenia partidu honataz egun, da irabazin gaina eta hondikan hobeto. Bueno, azteko ondo, Bai, beti irabazen hastea beti konfiantza gehiago ematen dizu eta nola mundu berria da, gutzako azkenen konfiantza ematen dizu. Nola bezetzen zuk egun hori? Bueno, bai, ilusio handiakin, azkenen gero bai denboa bat ezea pixkat itxoiten, da gero jendeak beti zer esan handiko eukitzeu, eta nik uste oso politizen zara bai. Esan duzu denboa aitzen zela itxoiten, baina suposatzen momentu haietan uruditasunak jan egingo dizutela eta hain gazte izan da nola egaman zenitu momentu horiek. Beti urduditasuna nabari izatea, leku berri bat esartzea zoaz, ez utzako ilusio handi egizu eta orduan urduritasun hori kontrolatzen nahiko zari izatea, baina, bueno, nik nahiko ondo da eman nun, urduritasun hori, eta nahiko txukun jokatu nun, da ondo bat azizteia. Baina, joanek uste nire baino adin bat zagako dela zudituzu 25, ez? Bai, 25 urte. Neko gelta lau. 24. Esan dugu Tolosan entzenula lebuta 2016ko azagoa, baina zek egakarri zituen pelota mundua. Bueno, hone txikitatik handa etxetan da beti pelotako afizioa gurasok eta bai, pelotako gustatu izazten, da nire txikitatik gustatu izazten, da beti etxeko paderetan, da beti pelotan ibiltzen nintzen. Leheno, gure ezean normalen pelota izatetak gu ez ginen futbolen da goztan ibiltzen, gu beti pelotan, da txikitatik hola hasi eta pixkanaka maila iotzen jun, da azkenen urteak pasatzen da aukera eukin nuen profesional eta pasatzeko. Zuguentzako aukera ezin hobea izango zen, ez? Bai, azkenen hoxe nahi nuen, hoi bilatzen ibili nintzen denba askon, da azkenen lortu nuen, bai. Zertan kokaitzen zea pagotxiru bai jolasteko agaiak bertakiko elbogu nabariena irabaztea dela, baina jan pertsonalki zer helburu dauka partidu baten. Bai, zuk esan zuna beti irabaztea, baina dena nahi izate dugu, irabazi eta ondo jokatu eta astetik astea maila hobego ematen jutea, egunetik egunea mejoratzen jutea, gero beti zaila izatea, egun txarra izatea, denetik baina, bueno, nik uste helburu beti izateala hobetzen jutea. Zer da frontoi bat zuetzat? Bueno, ez dakit azken. Gutzako frontoia beti txikititetik hor gabiltza eta ez dakit esplikatzen nola, baina gure etxe bat izatea bezala gure bizitzeko forma bat frontoia nintzea. Jan
pelotan ikusten dugu lehia dena, bat bestearen auka, edo bi bestearen auka, baina bi gainitzatik kanpo denak lagunak zearte ez. Bai, gero ere bai, azkenen kantxa barrun, bakoitza berea defenditzea, baina kantxa kanpon azkenen tako jartzen, beti batea otegia, kontu esaten, inongo arazi gabe, inongo problemi gabe, lasai guztua, gero kantxa barrun sartze gane, pues, bakoitza berea, egun batzutan gaina kontrario dezuna geho urrungon zukin jokatzeu, eta azkenen, pues, barrun bai, baina kanpon oso ondo denak alkarrekin. Hori da politena, Bai, azkenen ikan giroa, sortzen ambientea, azkenen besturietako zehai oso politia da bai. eta gainera hori izan behar nu aldageletan momentu garrantzitsua izango duzue zuen aten bai partido baino lehen eta gero ez. Bai, betire partida horretik aldagelan partidu importantea balin bada, o beti konzentratu egotea, eta gero, bueno, galduta gero, bakoitzak diferente ikusten, batzuk lasai egotea, beste asarretu egotea, pues, denetikan. Batzutan zure aserre egotea, bestetan lasai egotea, segun zehundak ez du nola sentitu zean, askotan asko izan nahi dut. Eta momentu horietan nola da bestearen jokabidea ze momentu zailak izango dira zuen agetean, ez? Bai, galtzen duzun garaian galtzen duzunean askotan igual zuk galtzezu eta asarrez daude oso eta inokin ez du itzein nahi da izatea egun batzuk, baina bueno, gero azkenen onartu behar da beste hobeago izan da ere bai, o beste hobeago jogatutela eta orduan pues lehenengo aserre pasatezunen, pues ja pixkanaka lasaitzen gutezea eta ia berriz ere astezea besteekin izketan da... Esan duzu kontuatu behar zela bestea hobeagoa dela eta niri mugura etorri zait eta mundua ez da laukatzen. Bai, azkenen partidu batekin hobikin ez da bukatzen azkenen baki ez duk edo izatea partidu importanteok, igual txapelketak etortzea janen, da asko prestatuzunak eta gero gaizki atatzea izun garaien, pues triste, egotezea minduta, ez zezulako zure partidu nahi jokatu, o besteak irabazi izulako, azkenen deportea txapelketak etortzea janen da oso irabazetunen oso politia da, baina galtzezunen gogorra ez, zuk prestatzen denbo asko damakizu eta ez zaizunen ondo ateatzen, pues mina ite gogorra. Eta familiak zure kasu zegoazu partido bat galutezu eta normala den bezala gabe hauta zaude. Nola da familiarekiko jokapena? Bueno, batzutan etxea etorri eta inokin izateko gogoik ez, da igual partidu bat txalde falduta sofan jarri eta bakarrik lasai egon, segun, igual beste batzutan lasai kontu esaten egon, segun ze tokatzean, ze muzko partidu egin denean askotan oso partidu txarra inezkeo beti tristura ondigo izatea. Jan, partido bat jokatu behar duzu. Frontoira iristezea eta zeitezu. Zen da jaunen pogotaera edo eginkizuna behin pilotalekua iritsita. Bueno, iristen naiz normalen partidua balin bada adibidez atxalden bostetan, beti frontoia juten naiz eta jartzea hola pare bat ordu lehenago. Jun, pixka lasaion, xeri aldatu, tako jarri, lasai, eta gero behin lauterdik aldea hola, bostetan balin bada, behotzen hasi, pixkanaka, bostetan ondo behuta, fuerte hasteko. Ze ondo ulertzen zaituz
eta nuko dakizoen mundua ibili naiz eta lehenago jutea ondo dago, ondo ez, oso ondo. Ba, gero askotan gaina berandu bazabiltza presaka, tako gigoratzen juzu jartzen, beroturetzat behar bezala egin, da orduan gero partidu honak atzea zailago izatea. Eta intzieta demonuko ba. Ba, presaka ez zaude lasa, ia gorputzare alteratu jo zaizu, ez zea berdin sentitzen, da orduan nik uste garrantzitsua dela, goiz jutea zentoia. Pilota alde batera utzita zerbait ikasi duzu pilota zapate. Eskolan zatizu? Eskolan. Ba, eskolan gutxi, aurrena DBH-ko zera bat egin nuen, da gero hori bukatu nunen modulo bat egiten hasi nintzen, baina pelotaki no zehatu zitzaidan, da ia utzi nuen da pelotak zentratu nintzen. Badakit ez dakazula oblako etorkizun ikuspegi handi bat, baina nola ikusten daion menik ez dakit 5-10 urtea. Ba, oso bantxe bertan ez dakit zen pentsatzen jarri lehin. Momentukoa bizitzeo, egunekoa, eta ez da urrutia behiatzen jarri gabe, momentukoa. Baina pilotan helburu bat eukiko duzu hogoko ez? Ba, beti helburu nire kasu da, hobetzea. Hobetzen jutea, emaitzak, eta zuru maila hobetzezunen, seguru asko emaitzak hobetu ingoia, partiduk maila handiko izango dira, eta nik uste helburua hobetzen jutea dela. Eta lesioak edukidezu edo? Ez, eskutako arazoak kenduta, ez da eduki binez puskatu ezer hausi, ez tiroik, ez zehaik nik ez zerrelako eskuko arazoak edukitut, baina hortikan aparte ez dut arazoik eduki. Alare oztopo horiek eskukoak dioz, oztopoak izan dira edo? Ba, azkenen eskuko mina dakazunen parte zaizunen ezin ez du pelotan jokatu, orduan egon berrezu sendatzen, da gero sendatuta berriz hasteko prozesu hortan kosta egitea, ze hasieran beti bildurra aukitzezu berriz mine jartzeko, eta orduan lasai hartzea, eta hori azkenen ez da erresa izaten. Nire nintzak gai izangoa, oso nahi dutena, eta askotan ezin da. Ba, gero parte zaizu igual ondo sendatu gabe hasten malin batzea, gero berriz mina jartzen zaizu, eta berriz egon berriz du geldi, eta hobeto da, aste bete gehiago itxoitea, ondo zautenen ateratzea, presaka lehenago ateratzea baino, gero berriz izolatzen aukerak ez zulako. Eta gehiago gainera. Ba, eta gehiago, eta gero egon berriz du, egontzea denboa bat, eta gainetik gehiago egon berriz du, eta hobeto da, hasieratik inberdan egin, pazientzia gehiago eduki eta ondo zaudenen ateratzea. Nola baixo, mila esker etortzea gati benetan. Bale, zuri, gonbidatzeagatik. Miradeko niako oso handi uwe ikuslei. Hori da. Eta bakante, agur. Agur.